Bruno, Berlindik Auschwitzera bizitzera joan behar izan zen aitaren lana zela eta. Asko aspertzen zenez, aitaren elkarrizketak haren lankideekin entzuten zituen. Brunok orduak pasatzen zituen leiotik begira ea zerbait interesgarria aurkitzen zuen. Egun batean, leiotik ikusten zuena esploratzera joan zen. Brunok esiaren bestaldeko lagun bat egin zuen, Samuel izenekoa. Biok batera jolastu nahi zuten, baina horretarako Brunok esia zeharkatu behar zuen.